esan du, umetan baina erdi kontrabandun eta ibili zinela, eta antibiotikoekin eta ibili zinen. Baite. Zeritik ibili zinen horretan? Antibiotikoen amintxe bertan bizi izan Benito Irazola pratikante. Depinja bazan indizinuek. Pratikante eta zure tio. Da nire tio, nire aiten anaizie. Hori da. Durengon, fine zugaza dauen goien bizi zien piedrak. Manuel pentsatuko gelanden. Darik kazaban penicilinie. Da penicilinie epinibizan, partideute irurdutik irurdure. El vial no podías poner entero, no sé por qué, ahora se pone, pero antes... Gaixo bakoitza... Gaixo bakoitza izatitxoat, irurdutik irurdure, ondian izauen ondo kontrolauteta. Da hori, ez da izelan zan, eukitxaban hori trapitxeru esan. Da joeten etxen, calzado ostabien ostetik, beti diruaz. Diru eroten aban, fustillo bat, lotote hemen, eta mentxe sartute eroten aban diru, dekarten aban. Zetio joeten mazan, esaun eta... Neskato bati... Claro, tio harrapo eskero kenduen gutzien, segurutik. Claro, da multote gero etxutxean itxiko bierrek egin. Eta orduen ni, da amengo zer nire gizona bet, amitxe bizitzezan. Da rebi eta dana gero kajadarro zinila gara bierra. Baina, ni ukoeten etxen, como ni ez ezaunen etxen, ni ez ezaunen totalier. Joan etorrizia bizikletan egiten zenun? Bai, mutilen bizikletan. Mutilen bizikletan. 18 bat urtero auken joan nesken bizikleti erosizkinien. Tio benik ebilizan, pratikante, bai hemen, da gero apatan be bai. El baile da txuto eta baino. Atxondon, bai. Azpe Arrazola, Marzana, y Abadiano. Gente asko ezautzea ben, gizona. Bueno. Da...